Energia komunitarioentzako oso garrantzitsua dagoelako hausnarketa bat eskualde mailan emotia, guastapenetan garelako eta gainera gure xediakin bat itzen dabelako, ez? Gure energia komunitateak eskualdean herriz sortu dira eta sortu dira batez be trantsizio energetikoan ekintzak, sentsibilizazioa eta jarduera zehatzak itzeko, ez? Interes orokorra defenditzeko eta zentzu horretan bai herritarrak antolatzeko, ez? Eta zentzu horretan guretako oso importantea da lankidetza publiko komunitarioan ideia hori gorpuzten dalako energia komunitate bakoitzean eta prozesu honetan bai. Udal administrazioak darelako, eragile publikoak, gero enpresak, eragileak sozialak eta gero herritarrak erak bai, ez? Eta zentzu horretan babesten dugu horregatik. Argitzen prozesua guretako interesgarria da, batez be erronka eta dilema hori, elkarrekin eragile ezberdinen artean landuko dalako eta gainera herritarrak bai kontuan hartuko ditualako. Gure nahiza bai da ez geratzea hausnarketan edo prozesuan, baizik eta hortik gomendio horrek ekintza zehatzak bihurtzia eta gero hortako eragileok ardurak hartzeko prest egotea bai eta konpromiso hori jasotzea garrantzitsu ikusten dugu.